Herri-Berrik taldeak hartu du saia bat, demokrazia parte hartzailearen izenean, hitza Donibandarrer emaiteko. Eta kari horretara, urte bukaera honetan deliberatu dugu bilan tipi bat egitea, hiri zentroko aparkaleku sistemari buruz, eta bi inkesta ezberdin egin ditugu, bata Cœur de Ville edo hiri bihotza deitu duten aparkalekuaren erabiltzaileen iritzia ukaiteko, eta bestalde beste bat ukaiteko aparkaleko honen inguruan bizi edo lan egiten duten jendeen iritzia ukaiteko ere. Orduan, nolako zarata, nolako kutsadura edo aderantziz, nolako alde honak dituen aparkaleku horrek. Orduan, hortan oinarrituz gero sintesia bat eginen dugu, eta horietan oinarrituz ere, gure proposamenak gero luzatuko ditugu kanpainan zehar. Orduan, inkesta horiek eginen ditugu hola, edo zuzenki jendeari edo komerzioen itzulia eginez edo gutuntzietan utziz, eta gero bilduko ditugu azaroaren 9 arte, eta gero sintesia hori egiten ahalko dugu. Araiz biztan dena, iritzi guzti horiek baliatzen ahalko ditugu, ez baita ezpada Herriko Etxearen autuak doainik kritikatzeko, baizik eta gure oposizio lan eraikigarri bat egiteko, hori baita gure funtzioa.